urriaren 23 da. Aste santuko poz zoragarriak disfrutatu ditugu. Temperatura nahiko ona izan da. Ezta, Fail eta Ronald, aurrera! Kaixo, bai Lukas, eta gaurko eraldia erre ona da. Eguzki atera da. Kaixo, aste honetan temperatura 14 gradutik 23 graduraino izango da, azer ondo! Eta zer diozue basur kantariri buruz? Aurrera, Mariox eta Alan! Hilabete honetan Loretxoa abestia egingo dugu. Apirilaren 19 izango da, zaudete? Gu prest gaude. Kaixo, gu Ariani, Izaro, Urian eta Luka gara. Apirilan urteak betetzen dituzten ikasleen izenak eta datak esango ditugu. Bi urtekoa Moulauan, Alex 24an, 2 urteko B, Markel 29an, 3 urteko B, Fernando 8an, 4 urtekoa Martin 13an, Amelio 29an, 4 urteko Belin 21an. Sentimenduak mundu guztiak erabakia zure esku daude, orain. 5 urtekoa Lakan 7an, Izan 24an, Sofia 30an, 5 urteko B, Donato 8an, lehenengo B, Afnan 8an, Usia 17an, Eneka 20an, Matias 22an eta Sofia 25an. Bigarren A, Arkaitz 25an, bigarren B, Lukas 9an, Izaro 14an, hirugarren B, Anastasia 9an, Jare 14an, Pablo 22an, laugarren A, Ian 16an. Bogarren A, Arrate 26an, seigarren A, Gaizka 18an, seigarren B, Dana 12an, Binta 14an. Zorionak guztioi! Kaixo, gu Safa eta Luziana gara eta liburuaren asteari buruz hitz egingo dugu. Liburuaren eguna 23an da. Eta eskolan 22tik 26ra liburuaren astea ospatuko dugu. HHkoek ipuin kontalaria izango dute 22an. Ekintza oso dibertigarria egingo dugu. Gogo handiak ditut. Orain gelan ikasi dugun hitz berriak erakutsiko dizkizuegu. Aurrera, Jeremi eta Jair! Kaixo, badakizu zer dire sinonimoak?
Esan nahi bera duten hitz desberdinak dira. Adibidez, polita, ederra, eta ari, azkar. Gehiago ikasi nahi, badituzu guri esan. Bilako bizitza antolaturiko. Orain agorotera, gozatzeko aukera, eta bizitza. Kaixo, gu Malak eta Ainara gara eta asmakizuna bat esango dugu. Kalean bizi naiz eta oso argalea naiz. 3 begi ditu, berdea, gorria eta laranja. Zer naiz? Semaforoa! Agorotera, gozatzeko aukera, eta bizitza bizitzeko. Zaurra geriko hauztatzeko. Hau izan da guztia. Zuen gustukoa izatea espero dugu. Agur!